dugu mendiak eta basoa zaintzeko. Baserritarrei eta artzainei lagundu behar diegu eraikitzen dituzten atakak, hesiak eta itxitegiak errespetatuz. Baserritarrak ipinitako hesiak ez dira apurtu behar. Mendian dauden animaliak ondo zaindu behar dira. Animaliak ez dira izatu behar. Artzainak beren hartaldeak zaindu behar dituen. Autoa gutxiago erabiltzen saiatu behar dugu. Mendira joaten garenean botatzen ditugun zaborrak ez utzi bertan baserritarra jasotzeko. Ez da bota behar zaborrik mendietara, basoetara eta erreketara. Ez moztu zuaitzak ezer gerta izadin. Kanpinak egitera gazenean afaltzeko zua onditzaliko ditugu. Oso arriskutsua da zua ustea eta batez ere duan.